Marka batzuek egiten dute, funtzionatzen dute, entregatzen dute, eta gero auzolan dago. Hemen harago goaz. Egiten duguna bizitzen eta sentitzen dugu. Zerbitzu bakoitzaren atzean, plater bakoitzaren atzean, pertsonak daude. Eta horrek, dena aldatzen du. Denok ditugun balioak oinarri hartuta lan egiten dugu. Arima kooperatiboa dugu eta pertsonak axola zaizkigu. Horregatik egiten dugun guztian inplikatzen gara. Bai auzolanen barruan bai bezeroekin lan egiteko, lankidetzan aritzeko eta empatizatzeko gaitasuna dugu. Horra hor gure arrakastaren gakoa. Hitzekoak gara eta hitza betetzen dugu. Eskaintzen dugun zerbitzua kalitatezkoa eta gertukoa da, eta horri esker konfiantzan oinarritutako harreman iraunkorrak eraiki ditzakegu. Profesionaltasuna eta implikazioa darabilgu egunerokoan, eta ahaleginak eta bi egiten ditugu espero dena baino hobea den emaitza lortzeko. Ebazten dugu, konpontzen dugu, eta ekiten diogu. Ekintzaileak gara, aurrera pausoa egiten dugu, eta soluzio berritzaileak eskaintzen dizkiagu gure bezeroei haien egunerokoan. Gure bezeroen erronkak gure gain hartzen ditugu, eta malgutasunez lan egiten dugu haien beharretara aise egokitzeko. Eguneroko jarrera horrek eratzen du gure ikuspegia. Auzolan indartsu eta konprometitua, gure ondarea zaintzen duena emaitzen bitartez. Emaitza horiek, bada, etorkizun hobea bermatzen dute eta gizartearen ongizateari laguntzen diote. Horregatik, ona gure eguneroko egitekoa. Gure bezeroak aintzatestea eta konfiantza sortzea, profesionalak eta gertukoak izatearen eta hitza betetzearen bidez. Gure izateko eta egiteko moduak harreman iraunkorrak sortzen ditu, balio kooperatiboetan inspiratutako proiektu sozio-enpresarial bati esker. Negozioan eta pertsonengan eragin positiboa duen ziklo amaigabea da. Izan ere, egiten duguna zaintzen badugu, jasotzen duenak ere zainduko ditugu. Auzolan gara, eta egiten dugunak itzala uzten du. Egunero zurekin.